txikitutako etxeak, moztutako bideak, gerrak suntxitutako paisaia honetan barrena iristen gara Bostok Brigadaren hirugarren gerra fronteko postura. Donezkeko aireportu inguruan gaude, Ukraina ekialdeko guduzelai nagusienean. Bere postuetara joateko zai dauden milizionen artean aurkitu dugu Alfonso, Donbasera borroka egitera etorri den miliziano kolombiarra. Komunista dela aitortu digu, Ukraina herrialdean dauden naziei aurre egiteko etorri zela bertara, eta hemen jarraituko duela gerrak bukatu arte. Pasaden urtarriaren 17an frontean zauritu zuten Alfonso. Bera zegoen postuari eraso egin zioten ukrainarrek eta Alfonsorekin zeuden hiru burkide hil ziren. Miliziano kolombiarrak guzti hau gertatutako tokira eraman nahi izan gaitu, aireportu inguruan zegoen monasterio zahar batera. Donezkeko aireportua da, hemen niratzean 500 metrotara ikusten duzuen hau. Azken hilabete hauetan, benetan borroka gogorrak izan dira hemen, eta ehunka izan dira borroka hauetan bizitza galdu duten soldadu ukrainarrak eta baita Donezkeko Herri Errepublikako milizianoak ere. Pasaden urtarrilaren 17an bizitzan ziren bertan borrokarik gogorrenak, eta guk gaur ona bertara Bostok bataioiko zenbait kidekin etorri gara. Hirugarren postua, ukrainar bombek bereziki zigortu duten Beselbe auzoan dago. Bertatik, primeran ikusi daiteke Donezkeko aireportua, baita bere inguruan egondako borroka latzek utzitako markak ere. Suntxiketa ikaragarriak izan dira, eta honen jakitun, bertan bizitakoak ahaztu ezinik, Alfonso unkituta azaltzen da kameren aurrean. Se ve tan bonito el cielo. Y es tan peligroso que es como... es una locura, es una locura. Asko sufritu duela aitortu digu, baina aukeratutako bidearekin arro dagoela dio. Hotza, beldurra eta fronteak dakartzan gainontzeko gabezien gainetik borrokan jarraituko duela aitortzen digu gainera Alfonsok. Ingurura begiratuta sortutako suntximendu guzti honek erantzule bakarra duela uste du berak. Ukrainarrek legez debekatuta dauden armak erabili dituztela dio eta aireportu inguruan ikusi daitekena horren isla dela uste du. Desgraciadamente no. Aquí nos disparan incluso fósforo blanco y otras armas que bueno, que desconozca yo. Yo de artillería no tengo mucho conocimiento, pero yo personalmente incluso he grabado cómo nos disparan fósforo blanco. Monasterio zaharretik bueltan, suntxitutako etxeen artean dauden bizilagunak eta gerra frontetik mugitzen diren milizianuekin egin dugu topo. Bi aldeen artean gertutasun handia dagoela ikusi daiteke. Bizilagun honek esaterako etxean gordeta duen madarizuku eskaintzen die milizianoei. Hizketan lasai egin eta gero, borrokak bukatutakoan bere etxean aurkitu zuen obusa ematen die soldaduei. Agur esan, eta milizianoek beren bidea hartzen dute. Guk ere, han uzten ditugu, suntxitutako auzo honen erdian, guda berriz noiz hasiko den zain.